berri albistegira. Urtarrilak 3 ditu gaur, asteazkena da, asteragoaz, eguna mitzizkigun albistegia. Igo eginda gripearen intzidentzia azken astean 1134 kasu izan dira. Nafarroak Europako Vanguard sarea koordinatuko du 2018ko bigarren seihilekoan. Geroa baik 2017 urteko balantzea egin eta 2018rako erronkak zeintzuk izango diren jakinarazi du prentsaurrekoan. Prest gaude lemapean sarek euskal gizarteari dei egin dio urtarrilak 13an Bilboko kaleak bete ditzan. Osasunan hauteskunde berriak eskatzeko aurkeztutako helegiteak kendu du Lafonek. Helduak euskalduntzeko plaza librak eskainiko ditu, hezkuntza departamentuak izena emateko epea urtarriaren 8an hasiko da. Bi antzezlan, zinema saio bat eta 2 ipuin kontalari Zibibo sareko eguberrietako udal programazioan. Gaur arratsaldeko 6 Gaiarre antzokian Pinotxo euskarazko musikala izanen da ikusgai. Osasun kontuekin hasiko dugu gaurko albiste emankizuna izan ere, igo eginda gripearen intzidentzia. Azken astean 1134 kasu izan dira. Urteko azken astean nabarmen igo dira gripe kasuak Nafarroan eta 1000 kasu berri baino gehiago diagnostikatu dira. Zehazki 1134 Nafarroako osasun publikoaren eta lan osasunaren institutuaren datuen arabera. Zifra horien argitan goranzko joera duen gripe jarduera epidemikoa ikusten da eta B motako virusaren zirkulazioa gailendu da. Gaixotasunaren intzidentziak gora egin du adin talde guztietan, bereziki haurretan eta heldu gazteetan. Une honetan 181 kasu daude 100.000 biztanleko eremuka indizerik altuena Iruña herrian erregistratu da, baina Nafarroako gainerako eremuekiko aldea ez da handia. Joan den astean 413 kasuekin 1557 gripe kasu baieztatu dira. Joan den astean 76 kasu erregistratu ziren 100.000 biztanleko, aste honetan berriz 181. Gogorazi behar da osasun departamentuak arreta zerbitzu ematen duela, 9-4-280-280 eta 8-4-2-42-78 telefono zenbakietan osasun zentroen ohiko ordutegietatik kanpo. Zerbitzu horretan erizain espezializatuek informazio ematen diete herritarrei osasun arazo ohikoenei aurre egiteko modurik onenari buruz eta norberaren gaixotasunari edo tratamenduari buruzko zalantza ohiko erantzuten diete. Eta gaur goizean Geroa bai alderdiak 2017 urteko balantzea egin du eta urte honetarako erronkak zeintzuk diren jakinarazi du. Foro horretan gorpuzten dira etorkizuneko joera, kalanola laugarren industria iraultza 4.0 industria izenaz ezagutzen dena, Nafarroko espezializazio adimendunaren estrategiaren helburuetako bat. Han egonik foru komunitateak gertatzen diren garapen industriaren berri izaten du eta aldez aurretik hauteman ditzake merkatu nitxo berriak. Informazio horri esker proiektu berria jarri ahal izango dira martxan eta teknologia berriak eskuratu ahal izango dira. Europa mailan elkarlanean aritzeko modu berritzaile bat da sarea, eskualdeko espezializazio adimendunaren printzipioei buruzko baliabideak mobilizatzeko eta lerrokatzeko aukera berriak ematen ditu eta klusterretan oinarritutako eskualde arteko kooperazioa proposatzen du. Haren helburua da kluster industrialen nazioarteratzea bultzatzea, bi ezaugarri hauek dituzten eremuekiko eskualde arteko sarearen eragina aprobetxatuz. Europar Batasunan berrikuntzaren alde modu koordinatuan lan egiteko borondate politikoa dutenak eta mundu osora iritsi daitezkeen klusterren nazioarteratzearekin konprometitu direnak. Horrez gain aipatzekoa da ekimen horrekin ezagutza eta esperientzia ematen zaizkiola Europako batzordeari Europako industriaren berpizkundea lortzeko duen helburua betetzeari dagokionez, zeinak fabrikazioa aurreratuaren esparruan jarriko baitu arreta.
Vanguard sarea edo Vanguard Initiative goi mailako Regions as Motors of New Grow by Smart Specialization konferentzian hasi zen eratzen Europako Parlamentuan, Europako industriaren berpizkundari buruzko eztabaidaren testuinguru zabalagoan eta arreta berezi hartzen du fabrikazio aurreratuaren esparruan. Europako batzordeak Vanguard sareo horren barruan sar daitezken goi teknologiako 8 proiektu hautatu berri ditu, hiru estrategian eta eskualdeen arteko elkarlanen oinarrituak. Haietako 2 bioekonomiari eta itsas energia berriztagarriari buruzkoak Nafarroak aurkeztu ditu, energia berriztagarrien zentro nazionalarekin lankidetzan. Albiste gehiago utzizkugu gaurko egunak, prest gaude lemapean, sarek. Euskal gizarteari dei egin dio, hurrengo urtarriaren 13an Bilboko kaleak bete ditzan. Montoro bere estatuko gobernuaren oso ordezkari ona eta serioa da, eta Mikel Aramburu gure kontseilariaren ere Nafarroko gobernuaren ordezkari zintzo, sakon eta serioa da. Eta akordio batetara iritsi dira, noski, eta Espainiako estatuko gobernuak 215 milioi bueltatuko digu 2 urte hauetan gehiegi ordaindutako haren truke. Zer egin 215 milioi horiekin? Argi dago, gu geroa bai bezala, eta baita ere akordio programatikoa sinatu zuten beste erakundeek ere, onartuko genuke, gustora hartuko genuke 200 milioi horiek infrastrukturetan sartuko baina. Baina, argi eta garbi esan behar da, Nafarroko gobernuak zorrak badituela, Konstituzioko 125. Artikulua aldatu zenetikan presupuestoei nolabaiteko zapai teilatu bat jarri zaie eta horri ere erantzun behar zaio. Orduan, argi eta garbi esan da, guk gauza konkretu batzutan diru hori enplegatzea nahiko genuke, eta uste dugu horretan bat gatozela akordio programatikoaren beste 3 indarrekin, baina badira muga batzu. Kontutan hartu behar diren muga batzu. Eta, por cierto, argi eta garbi esan nahi dut, muga horiek nolabait alderdi sozialistak ere jarri egin zituen. Eta orain, urte batzu beranduago, alderdi sozialista datorkigu esanez, infrastrukturetan eta enplegatu behar dela diru hori. Hori trampa egitea da. Jarri duzu... Barkatu, bai. Eta adostu duguna, lau akordio programatikoa sinatu genuen taldeon artean, adostu egin dugu, talde tekniko bat osatzea, ikusteko nora bideratzen den diru hori. Eta albiste honi lotuta, hau da urtarriaren 13an Euskal Presoen giza eskubideen aldeko manifestazioaren inguruko xehetasunen berri kontatzera etorri da Mikel Mundiñano, Xaloa telebistara. Elkarrizketako zatitxo bat jarriko dizuegu, dena den elkarrizketa guzti ikusteko aukera izanen duzue albiste horren ondotikan, egunez egun Iruñerriko hotxak eta zaratak saioan. Euskal Presoen eskubideen aldeko manifestazioa urtarriaren 13an izango da prest gaude lelopean. Sareren izenean aurtengo mobilizazioa berezia izatea nahi dutela azaldu dute, gatazkaren ebazpena bideratzen duen hori euskal gizarte izatea ezinbestekoa ikusten du sarek, horregatik egiten diot dei euskal gizarteari. Gogoratu dutenez, eszenatoki berri batean aurkitzen gara eta hainbat adibide aipatu dituzte tartean, etaren armagabetzea egiaztatzeko gizarteak izan zuen implikazioa, egungo espetxe politikari irtenbide emateko estatu frantsesean eman diren pausoak edota Gasteiz eta Iruñeko parlamentuetan emandako gehiengoek ere. Horren inguruan akordio berriak lortzea eta pausoak ematea bideratzen dutela. Horregatik, eragile politiko, sozial eta sindikal orori dei egiten diote, inolako salbuespenik gabe inplikatu daitezen hurrengo urtarriaren 13an izango den mobilizazioan. Urtarriaren 13ko mobilizazioa inflexio puntu garrantzitsua bilakatu dadin, ziklo berri honetan lehen eta oraina markatu dezan. Bai, azken batean, preso eta ieslarien eskubideen aldeko nolabaiteko sarea da, baina baita ere argi eta garbi izanik herri hontan gatazka honek sortu dituen sufrimendu eta sortu dituen ondorioei aurre egiteko tresna bat ere jarri behar genuela martxan, ez?
Eta alde horretatik, alde batetik hitz egin dezakegu preso eta ieslari jasatzen dituzten eskubide urraketa horietaz, baina baita ere hitz egin beharko dugu eta hitz egiten dugu konponbideaz, ez? Herri honek asko sufritu du, eta bada garaia sufrimendu guzti hori nolabait ere amaitzeko, eta hori amaituko dugu konponbidean jartzen baldin baditugu gatazka honek sortu dituen zauri horiek, ez? Osasunan hauteskunde berriak eskatzeko aurkeztutako helegiteak heldu du Lafonek. Gogoratu pasaren azaroaren 19an berriz ere aukeratu zutela Zabaltza, hautagai bakarra zelako. Osasunako presidente izateko hautagaitza aurkeztu zuen Juan Ramon Lafonek jakinarazi duenaren arabera azaroko hauteskundeetatik ateratako osasunaren zuzendaritza kargutik kentzeko eta hauteskunde berriak egin zitezela eskatuz aurkeztu zuen helegitearekin aurrera ez jarraitzea erabaki du eta horren bestez itxita geratu da behin betiko prozedura hori. Hala eman du jakitera ohar baten bidez astearte honetan. Aipatu oharrean nabarmendu duenez bere nahia beti izan da osasuna hobe bat egitea eta ez ordea inongo hauteskunde batzorderen edota bazkide talderen aurka joatea. Dena den, berretsi egin du egungo estatutuetan presidente izateko hautagaiek bere gain har ezin ditzaket eskabideak jasotzen direla. Luis Zabalza presidente izendatu zuten berriro azaroaren 19an hauteskunderik egin behar izanik gabe, hauteskunde batzordeak ontzat eman zuen hautagai bakarra izan baitzen, ez zituelako onartu Lafon eta Victor Álvarez hautagaiek aurkeztu zituzten aurreabal ekonomikoak. Lafonek helegiteak aurkeztu zuen bere aurreabalen zilegitasuna defendatzeko eta horrez gain Luis Zabaltzaren hautagaitza bakarrik onartzeko erabakia ezeztatzea nahi zuen. Hala baina abenduaren 26an Iruñeko lehen instantziako bigarren epaitegiak ez zituen onartu Lafonek eskatutako kautelazko neurriak. Horren aurrean Lafonek helegiteak kentzea eta Nafarroako probintzia auzitegira ez joatea erabaki du. Helduak euskalduntzeko plaza libreak eskaini ditu hezkuntza departamentuak. Izen emateko epea urtarrilaren 8an hasiko da. Hezkuntza departamentuak helduak euskalduntzeko Zubiarte euskaltegi publikoan dauden plaza libreak eskaintzen ditu. 2017-2018 ikasturteko ikastaroetan geratzen diren plaza libreetan izena ematea urtarrilaren 8an irekiko da Zubiarte euskaltegiaren webgunean. Plaza libreak hurrengo ikastaroetan daude. Astean 10 ordu B1 maila goizez, B2 arratsaldez. Astean 5 ordu A1 plus, A2, B1, B2, C1 eta EGA astelen eta asteazken edo astearte eta ostegunetan. Astean 4 orduko mintza praktika B2 mailan, autoikaskuntza ikastaroak A1, A2, B1, B2, C1 eta EGA mailetan. Astean 2 orduko saio bat mintza lantzeko Zubiarten eta online egiteko lanak. Kanpoko ikastaroak A1, A2, B1 eta B2 mailetan, hainbat zentrotan, eguerditan eta arratsaldez, astelen, astearte eta ostegunetan. Matrikula egiteko Zubiarte euskaltegiko webgunean edo Zubiarte euskaltegian bertan. Ikastaroen eskaintza prezioak eta bestelako informazioa nahi izatera kontsultatu webgunea edo eskatu hurrengo helbide edo telefonoan. euszubiaabildua.educacion.navarra.es edo 848 43 10 10. Eta Zibibok sareko eguberrietako programazioan bi antzezlan, zinema saio bat eta ipuin kontalariak izanen dira. Bi antzezlan zinema saio bat eta bi ipuin kontalari izango dira aste honetan udalak Zibibok sarean antolatutako eguberrietako programazioari buru emateko. Gaur goizean asteazkena ipuin kontalaria izan da Zabalguneko Zibiboksan eta arratsaldean Beoleo antzezlana Kondestablen. Ostegun goizean ipuin kontalaria izan da euskaraz Milagrosako Zibiboksean eta arratsaldez Mendillorrin Volver a jugar antzezlana. Ostiralean programazioa amaituko da euskarazko zinema saio batekin Jus Larrotxa Zibiboksen. Jarduera guztiak aurrei eta familiei zuzenduta daude. Ipuin kontalariak eguerdiko 12 hasiko dira eta sarreratoan da gonbidapena hartuta emanaldi hasi baino ordubete lehenagotik. Eta gaurko albistekin bukatzeko, gaur arratsaldeko 6 Gaiarre antzokian Pinotxo euskarazko musikala izanen da.
Urtarrilaren 3, hau da gaur, Pinotxo euskarazko musikala ikusgai egongo da Gaiarre antzokian. Ganbara txiki taldeak Karlo Kollodiren klasikoaren egokitzapen musikala egiten du lan honetan. Irene Urzelai, Julen Alberdik, Teo Maiztegok eta Ainhoa Urzelai antzesten dute Pinotxo. Bertan, Txiper eta Ales berandu atera dira eskolatik eta Aitona zein dute. Aitonak ikusi du beren liburu gogokoena dakartela maletan, Pinotxoren ipuina. Historio hunkigarria, musikak, antzerkiak eta dantzak eta bar bat egingo duten musikalean. Guazen orain eguraldiaren iragarpena zen den ikustera. Giro epelarekin eta euri kontuekin jarraitzen dugu. Ipar isurialdean euri txikia egingo du, arratsaldean atertzera eta laino gutxi orokorrean. Hego mendebaldeko haizea ibiliko da eta eguneko erdiko orduetan mendebaldekoa nagusituko da bereziki kostaldean. Tenperaturak aldaketa handirik ez, agian zertxo baitikoko da. Ostegunean hobera egingo du eguraldiak, zeruan nahiko garbi egongo da, erdi mailako lainoak eta goi laino batzuk besterik ez ditugu ikusiko. Lainoguneak sortuko da barnealdeko bailaretan. Hegoaldeko haizea ibiliko da eta temperatura igo egingo da. Maximoak 18 gradu ingurukoak izango dira ipar isurialdean eta 16 gradu ingurukoak gainerako tokitan. Urtarriak 3 gaur, guazen egunak utzizkigun albisten errepasoa egitera titularrekin. Igo eginda gripearen intzidentzia azken astean 1134 kasu izan dira. Nafarroak Europako Vanguard sarea koordinatuko du 2018ko bigarren seihilekoan. Geroa baik 2017 urteko balantzea egin eta 2018rako erronkak zeintzuk izango diren jakinarazi du prentsaurrekoan. Prest gaude lemapean sarek euskal gizarteari dei egin dio urtarrilak 13an Bilboko kaleak bete ditzan. Osasunan hauteskunde berriak eskatzeko aurkeztutako helegiteak kendu du Lafonek. Helduak euskalduntzeko plaza librak eskainiko ditu, hezkuntza departamentuak izena emateko epea urtarriaren 8an hasiko da. Bi antzezlan, zinema saio bat eta 2 ipuin kontalari Zibibo sareko eguberrietako udal programazioan. Gaur arratsaldeko 6 Gaiarre antzokian Pinotxo euskarazko musikala izan da ikusgai. Eta hausi izan da dena gaurkoz, bertzerik ez, mi esker zuen arretagatik eta arratsalde ona izan. Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta ura zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta ping-pong. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina.